Eurak plazaz plaza ibiltzen dira, eta gaur kanpoan dagoen giroarekin telebisioko plazara etortzeko eskatu diegu. Eta egia esan azok askotan ikusiak izango dituzue, baina telebisioen euren plazako produktuekin izatea, guretzat plazer handi bada. Arratsaldeon, Iruroi. Berdin. Arratsaldeon. Zuzara Amona Anastasi famatua, ospetsua. Famatua, zer hoti? Bosteko amango aldiazu? Bai, jauna. Eskerrik asko etortzeatik. Bizuri. Iez intxixu. Baita. Ika egin zezakeat? Baita. Bai. Eta zuzara Maika. Katalana, baina Euskal Herrian bizi dena. Euskalduna naiz. Euskalduna. Bai. Ja. Eta zuek Iruro plazan ibiltzen zarete? Bai. Plazaz plaza? Bai. Hala da, nik taldeari deitzen ziot errak. Errak. Ja. Nani, gobia eta goien. Ja. Eta hor biltzea, batetik bestera. Azoka askotan ikusi izango zaituzten, Amona da noski, jakinduri izugarria duena, ez? Eta mendikoa. Baserrikoa, bai. Baserrikoa, eta segitzaileak ere bauzkazu. Bai, oso onak. Ja. Oso onak. Alkarrekin oso ondo eman dituen uste. Oso ere ondo. Oik onak ditutelako ni nago hemen. Ja. Oin bidez, eta eskerrak berari. Ja, baina zuk ere arte eta jakinduri desente izango duzu, Amona Anastasi, gazteok, 87 urte dauzka? 8 laster. 88 egin behar ditu. Apirilean. Beraz, asko daukazu zuek bizitzeko, 88 iristeko, Oiek eta guk, Bai. Ja, eta urte hau guztiak artila ginez? Ez. Nik nire denbora beti basarri utzetik bizi izan geha. 50 urte arte. Eta orduan, semek eskola biheltzeko garaile etorri zitzatan, eta handiken, bizi ginen basarritiken etzeon ibiltziken. Eta bat, Arantzazura estudiatzea sartu zen, zarrena, eta bi ernak bakarrik etzekoen ibiltzik, eta kaso beha, eta hanezken dugun izatek, eta handiken, suertatu zen, Hernanira bizitzea etortzea. Da, horrexia etorregia. Ja, eta Amonak ze egiten du, eagutsi pitin bat ze egiten du? Nere gizona jubilatu zen garaien batza hartu zuen, eta batza hartan atxona bat gendun, 55 ardikin... Bai, hartaldea zuena edo, bai. Bai, zebilen aurare jubilatu, Eta gaizki bizitzen zen da jendeak burlaka ibiltzen zuen, eta egun baten favore bat eskatu ziren da ze izango tezan, eta ardileak etzun eskeik, etzan leheno asko balio izaten zuen, baina gero etzan balietzen, eta antzezken alferrik galduta inoa saltzeik ez da, eta esan ziren, ari iteko, eta galtzerdi pare bat eskatu ziren. Nik ez esateak pena mantzian, ari xelauntzen pasatzen demora batzakun da, eta pena ematen ziren da pakea... Eta da hasi zinen, eta artilarekin lan egin izan duzu urteetan. Gaur dagoen eguraldiarekin gainera, artilezko galtzerdi batzuk. Atxonaren bidez hasi nintzen. Hau zetzen da, arien oleitezan enekin, da nire gizonak idea bat eman zian, da txabilakin 10 zentimetro entzian, eta 10 zentimetro haiek... Bai, Anastasia, baina gauza bada artilarekin galtzerdiak egitea debidez, eta gaur daukagun eguraldirako oso aproposak, baina zu ja denetik egiten duzu, ez? Barruko arropata guzti? Nire jantzieak utxiko izuet, por ejemplo, ez da? A ber, gaztek eta ikesi. Beida. Tanga bat. Ara. Hau eskatu ziren frantzitiken, da etzuen uste emango nunik ateako noniko nahizan tokia hemen bolsateatzen zalatan bertzuen, eta etzuen uste, da ondo ateatzen bali manun muestrakin, eta muestra beltsa, eta ue gustora inien, eta muestra ue ni dauket tanga beltsa errealoka bauket. Hau da? Tanga. Tanga. Zuen barregin, gazte? Bai. Da nahi bat zoetxalo joz nahi berdin. Eta nire jantzi die. Ok, sujetadorek. Bai, titizorroak edo bai. Titizorroak, bai. Eta, bida. Emakumea. Baina latza izango da, ez? Gauza bada galtzerdiak, baina artilarekin egindako... Leheno etxan besteik ez, Ja, lehen bai. Sei. Jesu Kristore tangakin bakarri beti nik ikusi dan tokin. Bai. Bai, arek tanga beste jantziek ez dio nik ezagutu. Asi que oik ez dio engok. Eta hau zet berriz kantzuntzilok, nerek. Oike, nire jantzile daudena.
Eta hodiek antzontziloak nerek. Eta gizonezkontzako ere eskatzen die eta egiten ditut. Hemen daukuk zue, bira. Ara. Dauke hemen semaforoa eta honea atealiteke. Ala eskatzen dunen. Eta loda ongaraien, hemen dauke bera irekile, pronto, bere paren, bere tokikin. Ara, ze politik, hau gizonezkontzako indau dauket. Bueno, gero dauzket, hemen gona bat dauket, eta oaingo gazteek kalen eozin tokitan ikusten ditut, jantzik batek gabe, beran tanga txiki batekin jo bakarriken, eta beren maitasuna eakusten kalen erdin, antxen larrugotzen, lehen esaten zamezela, antxen, eta egoki izan litekela, eta dauket nire gona bat, falda pantalon. Da honek, hau neskantzako, por ejemplo, eta honek dauke, pues, bera, hemen, patriketiken, hemen digortik, pasalitek, eta hemen bestetik ene bai, eta ondo jantzita darela gutxinez, kalen erdin, asilitezke, ben jola saiten. Zingil izan gala, ez? Bai, ara. Ikusten dezue? Da, ondo jantzita, bida. Gutxinez errespetokin, a ber, da, hoi... Urbanidade pitin bat, gara batean esaten zer bezala. Gure demoran gauzak estu izan ziren, da oain lasagi dare. Oain lasagi daude. Eta hau dugu herriz, mutilentzat, inda dauketena, oin ere dige. Eta hau mutilentzat. Hau mundun aurreneko galtzak iten hasi ziren garaien lehen galtzak etzuen izaten, kapa utxekin. Eta hori nire aurreko atxornak eta zaututut nekin galtza honekin. Eta aurren ateazan modeloa hau izan zen galtzak, eta atzen ipurdi erreteneaino josita, da hortiken aurrea josi gabe. Da hemen lotu eta, klaro, bere dokumentu guzik kanpoa libre ateatzen zitzizkien. Eta, klaro, hau hola da. Eta geho, itxusi ezan ba, dokumentuka irinda aiken nola bat tapatu behar da tapau sumatu zuen. Da tapau jarri zizten, hemen bi botoiakin josita, botoiok josita askatzez diela. Eta beren jantzio ehantzi inbertzanen eozen nesesidadeetan, goiko botoi bat hau askatu, eta beste hau askatu, eta bira jantzita ehantziten da. Eta gainentzen, pues, beste nesesidadek da lehen esan deuna gure maitetasun hori eakutsi behar balima da neskantzat ikusi dezue. Ze politiatea eta dauketen da hau zuen mundun aurren ateadan galtza modelo hau izan da. Baina gaurko adelantu guzikin hau inorkeztu hausi, Bida, honek ditu lau ate. Bat, bera behira daunen. Da bestea unutza behira daunen. Gora daunen, o alboa daunen. Bira, lau ate ditu. Da honek oendiken existitzen du, itxason da arrai eta fundata eta bestenak. Behira daunen, behira, lo dago. Eta alboa beti gora datorren garaien, albotegen atealiteke. Da oso gora daunen, gerrin erdin gora. Amona. Amona, sexu programa, ematen duen. Aizu baino. Bera, da, oso bera. Haze eskola daukazun Bida, mutilek galtza hau eman lezake, eta edukazioz eta oso ondo errespetun jantzita dau. Eta neskak ebeste hori bai, azge kalen erdin, da, zabizteten bezala honesizidadea. Zuentzat ari da, Eoki iratokatzen dan garaien, pues, bida, bakizu, ondo jantzita, pixkat errespetokin, jendekin errespetokin, ibili. Amona, zema balio dute hauek? Hauek, bueno, ok nik dirungatik ez dituti, bakarri jenderi modeloa eakusteatik indako dira, Ja, baina, bai. Lana jota ez da ateatzik, zergatik galtzerdi pare bat iteko
ari honenak egun baten ez du. Ja, Amona, zuk orduan urbanidadea erakusten duzu, eta artillarekin, zingili izan galarako, eta zera guzti hauek jarri izki duzu. Ni ibili naiz erakusten jenderi edukazioz izaten. Maikak, belarrak, ez? Senda belarrak, eta... Bai, zertarako erabiltzen dugu, eta nola prestatu gauza. Katarroa entzabaldaukazu zerbait? Bai, hemen dago bat oso apropos da. Aproposa. Bai, pulmonaria ditzen da, estul belarra edo. Estul belarra. Hau oso aproposa gure mairako, eh? Bai. Ez dula ugari egite dute hemen da. Hau oso ona da. Ze belar esan didazu, barkatu? Pulmonaria, estul belarra. Begi belarra. Begi belarra. Ja, begi belarra. Hau ere oso ezaguna da, pareta belarra, kibelarentzat, garbitzeko eta giltzurrinak. Eta egiten dut, ukenduak eta txarabeak, alkolak eta bat. Eta intxixuk zer egiten du? Intxixuk egiten du, herri kultura eta euskara klaseak. Euskara klaseak goiz eta arratsalde euro bat ordua, eta gero, 20 urte, Oiartzungo herria azoka, bertako generoa jan eta edateko, eta eskulanak eta aprobetxatzeko, eta hori. Eta baita 19. urtea ingo dugu sendabelarrekin eta hola. Oiartzunen hasi eta Nafarroa eta hor bueltaka egia. Gipuzkoan barrena eta Bizkaian ere juna gea. Eta hola, herri kultura ez galtzeko. Osea, guk ikasi behar duguna jakin. Orduan ni ere sendabelarrekin da hola ibiltzen naiz eta egiten ditut, ukenduak eta hola. Baina oinarria niretzat da ura. Eta ura ekarri dut pixka bat, badago itxasoko ura, eta ur normala. Sueroa, esate baterako, sueroa, hoxe da. Ur iturriko ura eta itxasoko ura naztu. Eta guri suero esaten digute eta hor gehatzen gara. Likido amniotiko esaten digute eta beste horren beste gertatzen zaigu. Eta hoi bezala, hainbeste eta hainbeste gauzak, izen berriak eman eta egia ez esan. Euskal izenik ez eman. Orduan, zer da urea esate baterako, urea da pixaren osagai bat, eta egunero 25-30 gramo gotatzen ditu alperrik. Orduan, zer 10 barruan gaudenean 9 hilabete horietan zer edaten dugu? Hau, gure pixa edaten dugu. Eta horre dauka, bai olio finak, bai ureak, eta bai osagai guztia dauzka. Hortik hasi behar gera. Orduan, nere bidea da ura ikasi. Hau da ur bizia, gure ura da. Eta egunean 300 buelta ematen du odolak, gure barruan, giltzurrinetatik bihotzera. Eta beti hor, giltzurruna beti tak sailkatu. Kualitatea eta kantitatea. Eta gainentzekoa pixa da. Pixa beraz gure odola da. Eta 185 ur garbia da. Orduan, hoi alde batetik, 2,5 eur urea, eta beste 2,5, hor 200 osagai olaba daudek, ja homologatua direnak. Intxixu, barkatu baino, ze esaten izara, pixa saltzen duzula? Ez, gure pixa dela sendagai ikeragarri ona. Zergatik, bizigai hor joaten diren gaiak, dira hormonak, vitaminak, eta bizigai osatuak. Oso ondo, eta patxarra ere bai, ez? Egiten duzu edo? Bai. Ez da patxarra? Hau ez. Hau patxarra da. Esate baterako, patxarra egiteko, ze behar da, patxa. Eta hemen dago patxa. A ber, hartu, hau da patxa, ikusten? Basalo rosa patxarra. Bai, basalo rosa patxarra. Eta hau da patxa, matx patxa. Bai, ezagundu, bai. Orduan, Hani berko, pixka, ha? Goza galtzau dela, Mona. Ez, baina... Matx patxa. Kante geztute, matxa. Bere baratzakoa dau, Ja. Fruto guztia bezala, ura daukate fruto guztiek, egin daiteke bertatik, atera bere zukua, mustua izango da, lehenbizi, mustioa, eta gero horrek onera etorri, eta izango da ardoa, sagardoa, garagardoa delakoa. Baina patxa, gero bilduta, leku itxi batean, txondorra egiten den bezala, ez da erretzen egurra, eta ikatza ateratzen da, hemen ere berdin. Hau itxi eta bere egozialdia egiten du, eta bere egozialdia datorrenean, leku itxi batean, ontzi itxi batean sartu, berotu alde batetik eta oztu beste aldetik. Eta hor ateratzen da. Orduan, ni hain naiz hori esaten jendeari. Hau zer da esate baterako? Hau da basal arroza, mendiko arroza. Eta horre dauka C vitamina ikaragarri. Orduan dauzkagu 1000 eta 1000 gauza, eta ez dakizkigunak. Eta hortxe, buelta eta buelta. Hor dauzkat miura ere, eta miura bihotzerako
arteriosklerosiak eta gauza horietako tentsioa gorak eta berak. Gora dagoena jetxi egiten du. Eta bekoa gora. Orduan da, odol zirkulazioako eta punta-puntetaraino garbitzen duna. Hemen barrukoa, goikoa, tromboak eta gertatzen direla. Hor, zenba jende eta dabil, edo nik han muturrean, ubeldu bat eta nahi zergatik moztu behar deate belanetik goiti hanka. Eta holako jendea ikusi dugu asko. Orduan, gauza naturalak. Lurra. Eta lur horretan dago loia, dago buztina, daude ondarrak, daude gauza asko oso onak. Itxasokoa baldin badira kategoria. Eta goikoa baldin badira berdin. Buztina esate baterako, buztina da oso ona, egunero goizian, kotxailkada bat, kafe kotxailkada bat, hautsa hartu, eta iturriko uretan nastu, eta hori edatea. Hori ez digute esango, sekulan. Edo, aseri buztanak, azpian buztina baldin badu, kriston silize pila daukala. Eta ez horretako gaitz gehienetan, guztietan ez esateatik, beti silize falta da. Orduan, gu nun nahi geha, zerekin, zertan nahi geha. Eta hau da, medikuntza ofiziala da, fatxada bat, baina ikeragarria gainera. Jendea, hartu, eta primpita prampa, eta benga, tornillo eta hau, eta bestea. Eta ez dakigu gure kultura, gu horra ige. Euskera eta... Horretan izadete, eta iruro gelkartu zadete gainera, eta plazaz zabiltzate. Bai. Estimatua, bisita. Maika, Intxixu, eta Amona urte askotako, Eskerrik asko. Hala behi. Baina ez da jala izan. Ez? Nola ez? Nimendik herrianik lana utzi behar dut, eta lanik gabe bizi behar dut. Oik gazte die eta oik segitzen nahi nuke oain. Oik usten dienik plaza eta toki oain. Da hemen gazte asko dare eta oik ikesi nahi badu ere. Arrima daitezela zuen gara eta ikasiko dute. Amona Anastasia, benetan, eskerrik asko, iruroi eskerrik asko. Dena dela, nik esan nahi dut, ezagik kamara horragon edo ez. Kamara hemen daude, baina denborarik ez daukat. Bakarrik eskertzea gurekin lehen esan da. Amonek lagundu gaituzte ikeragarri, eta gero badago jendea ere borroka egiten duna, bere gaitzaren kontra, eta hori. Orduan burua argi, eta venga, aurrera. Eskerrik asko, benetan. Etxean jaso dugu bisita, alegia airean saioan, gure honetan. Intxixuren adarra, artistak hauek.